Bigarren goi mailako ikasle guztioi. Hona hemen, adimen artifizialarekin informazio fidagarria bilatzeko edo bilatzen ikasteko emango dizudan pilula formatibo txiki hau. Esan, pilula honen azalpenak emateko 3 erraminta desberdin erabiltzeko asmoa dudala. Alde batetik Copilot, beste alde batetik ChatGPT eta beste hirugarrenez Perplexity. Hemen ikusten duzuen beko laukitxo hau, pronta, informazio bilaketan erraminta klabea da. Bai? Hemen idatziko bai dugu ze informazio bilatu nahi dugun. Bai? Gure ikasketen barruan, matrizegintza atalean, kurso hasieran, momentu klabeak izaten dira, informazio asko bilatu behar dugulako, oraindik trokelei buruz ezer ez dakigulako, eta ezta? Beraz, erraminta hauek oso baliagarriak izan daitezke ikasgelan ematen den informazioa nolabait janzteko edo kontrastatzeko edo zuen kabuz informazio gehiago bilatzeko, bai? Orduan, erakutsiko dizuet nola erabili pronta hau. Kasu honetan, egingo dugu adibide moduan alderatxo bat egingo diogu, ez? Da esango diogu, zer da trokel bat? Ikusten denez, galdera oso zabala da eta oso simplea. Ikus ditzagun emaitzak. Aber zer erantzuten digun. Bai? Orduan, lortu ditugun emaitzak oso galderarekin bat etorriz, oso erantzuna ere oso generala da, bai? Eta bagian ez da guk nahi dugun mailara heltzen, ez da? Bai? Vale? Aldiz, esan ezkero, adibidez, txapa konformatzeko trokelen definizio bat eman eta gehitu sailkapen bat. Eta gehitu hauen sailkapen bat. Hauen, ondo idatzi ja. Ikusten duzuenez, hemen lortzen dugun informazioa zehatzagoa da, eta hemen oso garrantzitsua da aldez aurretik prontean erabiliko ditugun hitzak ondo zehaztuta edo pentsatuta eukitea. Hitz klabeak, txapa konformatzeko, trokel, definizio alde batetik, eta gero baita ere eman diogu sailkapena. Bueno, hau da adibide oso simple bat informazioa bilatzen erakusten diguna, ez da? Nun garrantzitsua den, aldez aurretik pentsatuta izatea zer jarriko diogun, zer eskatuko diogun erramintari promptean, bai? Eta eskaera horretan idazten dugunaren arabera, jasoko dugu informazioa, bai? Hori, gauza berbera, egin genezake, beste erraminta batzuetan, ez? Adibidez, ChatGPT. Hemen daukagu, OpenAI-en barruan ChatGPT, hasten gara, erraminta hasten dugu, eta hemen daukagu ChatGPT-ren pronta, bai? Hemen idazten dugu galdera hori, eta ikusten dugu ia ze erantzun ematen digun, bai? Garrantzitsua da baita ere, zuentzako, erreminta desberdinekin lan egitea, frogatzea, praktikatzea, eta konparatzea, bai? Zein dan zuen beharretarako egokiena. Gauza berbera,
Perplexityrekin egingo dugu, ez? Bai, galdera berbera jarri, eta jasotzen dugu emaitza, bai? Orduan, nire zuentzako aholku bezala, erreminta desberdinak erabiltzea, frogatzea eta ikustea zein den zuentzako egokiena. Beste gai bat garrantzitsua iruditzen zaidana da, eta zuentzako eta guztiontzako adimen artifizialeko erremintak erabiltzen ditugunean da, informazioen iturria baieztatzea, ez? Adibidez, konparatuz, ikusten duzu azken erreminta honetan, nola Perplexityk informazio iturria, guk eskatutakoari, eman digun erantzun horren informazio iturriak hemen goikaldean jartzen dizkigula, bai? Orduan ikusten duzue, esaldi bakoitzaren atzekaldean zenbaki bat agertzen dela, eta zenbaki horrek esan nahi du zein informazio iturritik jaso duen, hautatu duen informazio hori. Hori ere, elementu klabe bat da informazio bilaketan, bai? Zuek ziurtatu behar duzue, jasotzen duzuen informazio hori benetakoa dela eta fidagarria dela. Beste erramitetan nola egin genezaken ziurtapen hori, egin alduguna da, galdetu aurreko informazioaren iturriak eman mesedez. Da hemen ematen digu, nondik atera duen informazio hori, ez? Hemen gero guk ikasle moduan edo usuario moduan egin behar duguna da ikusi informazio iturri hori guretzako fidagarria den edo ez, bai? Hori lan honetan uste dut gauza garrantzitsua dela eta gauza klabea, bai? Baita esan, definizioak eta eskatzeaz aparte, erraminta hori beste gauza batzuk edo beste informazio mota batzuk ere eskatu ahal dizkiegula, ez? Adibidez, trokelen munduan jarraituz, esango nioke sailkatu taula batean trokel bat eraikitzeko erabiltzen diren materialak eta eman bakoitzaren azalpen txiki bat. Hemen ikusten da prontean hitz klabe batzuk erabili ditugula, ez? Sailkatu, taula, bai, trokela lehendik erabili duguna, materialak eta azalpen txiki bat emateko eskatu diogu. Ia zer erantzuten digun. Ikusten duzue, oraingo erantzuna, bai, trokelak eraikitzeko erabiltzen diren, pieza edo atal desberdinetan erabiltzen diren materialen sailkapena egin digu, ezaugarriak eta gehitu digu guk eskatu ezarren, zein den erabilera ohikoena, bai? Bueno, esan behar da, bai, pixkat laburbilduz, garrantzitsua dela zuen aldetik erraminta desberdinak erabiltzea, euren artean konparatzea, eta zuentzako, zuen lanerako, zuen mailarako, zuen eskakizunetarako danetatik egokiena zein den ondo bereiztea, bai? Beste alde batetik, laburbilduz, garrantzitsua da informazio iturrien jatorria aztertzea. Ze informazio bat iturri barik agian izan alda hori, ezer ez? Bat ere fidagarria ezten zerbait. Azkenik baita esan, erreminta hauen erabilera ez dela helburu bat, baizik eta erreminta hauek erabili behar dituzuela gelan jasotzen duzuen informazioaren ez dakit nola baita esan komplemento bezala, bai? Lagungarriak, lortzen duzuen informazio, gelan jasotzen duzuen informazioaren zerbait lagungarri bezala erabili behar duzue.
Eta azkenik baita ere esan, erreminta hauek erabili behar dituzuela era inteligente baten, bai? Garrantzitsua da hori, era inteligente baten erabiltzea eta informazio iturri garrantzia emanez, bai? Eta ez hartu horre ateratzen zaizuen lehenengo informazioa benetakoa izango balitze bezala, edo justo lanean aplikatzen dugun lehenengo gauza ez da dila izan behintzat. Eta beti esaten dizudan moduan, gauza hauek ondo ikasteko onena praktikan jartzea da. Orduan, lan bateri aurre egin behar du jozuenean, azken erantzuna eman aurretik, edo proiektuan edo lanen batean jarri aurretik, aurrerago praktikatu pixkat, zuek ere pixkat ziurtasun bate hartu dezazuen, bai? Eta hauxe da pilula honekin azaldu izan nahi dizuedan guztia.